Mila batzeron dara eta maeretzi zean ziatelen, badakizu gonzala jesortziren kontrako ba hori ez, bileren kontra ba, la, ekitaldi batzuk eta bar eta horren aurrian ba, bertan negoazan aktivista asko eta bueno, bertara joan zirinak ez, bertakoak zirinak ba, ezik eta juzien artian eta bar pentsa eben, ba edabide bat batzuk sortzia ez da etorten zan ba, edabide independente guztizak batzeko eta berari ba, baliabide batzuk moteko, ez, bideua eta bar zabaltzeko eta bar, organ interneteko webgune batei eben eta horraz izan dana. Alde batetik da, ba, jentien jentiak etaukon eskubidia, ez, nire bena esateko hori bermatzia, ez. Ze, edabide korporatiboetan, ba, bat dala, bestia dala, dirua dala, gobernua dala, ba, hor filtro bat dago, ez. Orban, indimediako webunietan dago argitaratze irekia deitzen da prinzipio hori jarraituz, jente guztiak nahi da bena esan aldago. Eta horrez da ezer mozten. Ez da antigolarizazioek sortu, bueno, sortu niko edo antigolarizazioen erantzun bat edo azkanean da dana bat nadena, kontrainformazioia deitzen da hitz hori, ez? Nire izan bat begustatzen, ez? Guk erabiltzen dugu mediaktivismoa. Ba, gu informatzen gau, guri edabide korporatiboak etzen da bena, barri dago ez dago importa, oza, gu ez gau, ez gau egide esaten bestiak guzorra esaten da belako. Gu nahi duguna edo nahi genukena izango zen, ba, herriak berak, taldiak eta pertsonak eta bar, ba, erabiltzia bide hori informatzeko edo zeri buruz. Ez dakize enpresak, ez dakize gobernuk, ez dakize enork, ez adena delako goza bat, sinesgarritasun handiza badako beste bat epaino? Hori da. Hori da, nik zelatzen ipiniko nebana. Ze askotan, anonimo batek esan alditzuz, askoz egi handizauak, ba, oso pertsona esan batek baino. Eta, bueno, guk horretan ez dago flexibilitate handi handiz dago eta nik argi daukot indimedian dauzen gauza asko politikako eztabaidetan eta bar hor sartuta jentia asko ezagunak izango dira zela baina anonimotasun hori erabiltzen dabe eta orduan nik uste dut ba ez dago leukibia inungo ikararik eta askotan ba onuragarria dela.